Epa lagunok ongetorri Lasto Txapalen kanalera, ongetorri FIFA 23 honetara, eta jarretuko dugu Liverpool emakumeen ligarekin, eta azteko partidu gogorra daukagu Arsenalen kontra, eta gainera hemen ikusten duzuen moduan dena oso elkartuta dago, talde asko oso puntu gutxiren barruan gaudelako, batez ere Arsenal, Liverpool, Aston Villa, Brighton eta Reading puntu bat biren artean eta 3 puntu artean gaude, eta irazten baldin badugu joango ginateke 3. postura, eta Manchester United galduko balu jarriko ginateke puntu batera, eta Chelsea 10 partidurekin lehen da bizikoa doa. Eta beste egunean ikusi nuen nola jokoan zehar egin daitezke zenbait gauza, baina hori partiduan zehar ikusiko dugu, eta merezi baldin badu
Soilik, beraz, partidua jokatzera goaz. Eta honekin aurrera arazorik gabe gainera. Eraginkortasuna garrantzitsua izango da. It's a message for Caitlin. Caitlin, can you please return to the ticket office? Your husband is waiting for you. Eta gure aurrelarik onena. Beth Mead, mide mandoan. Rode parte. Ulertzen dudan ez daki zergatik altuenak direnak edo basuenak direnak ez den jartzen beko lerroan eta altuenak oian. Enjoy the game. Kontuz mide marekin. Vale. Vale, hango gara mugitzen, zonalde batetik bestera. Jokoz kanpo, oso ondo hasi gara. Bai, argi izan da gainera. Zertzare, guretzat ez, bale. Guretzera... Eta bestaldera oso ongeldatu da. Van de Sanden. Errematea... Vale. Sanden, barruga rematada. Ditugu ez ikutu. Jutze sartu. Gauza da. Midemak edo momentutan arazoa jotzen dizkigula oso ongi atezan, oso ongi atezan, gure atezan. Hazen olako utxe egitea. Katli lesionatu da. Bueno, sorte txarra. Kirnan hegaletik erdirak eta barrura rematea hazen olako
Hala ere, orain, gelditzen du jokoa, ematen diogu hemen, eta jartzen badugu telebistaren inguruan, ikus dezakegu jokaldia beste modu batean. A ver. Vale. Hor baloia ematen dugu RB-arekin aldatu dezakegu jokalariaren posizioa kamera horretatik ikusteko, eta estikarekin ikusteko gertuago kendu dezakegu hau. Gerturatu dezakegu gainera jokalariarei kamera, eta ikusi hemen kamera geldoan nola egiten duen hemen erdiraketa. Hemen Stengel nola dagoen baloia begiratzen erdiraketa. Hemen erremate egiten duen. Ez du burua ongi bideratzen baloia, baina zutoinari ematen dio, gero atezainari, eta gola. Eta egiteko argazkiak nahiko polita berdu daiteke, agian gero kanelari gotzerako ikusteko miniatura moduan. Baina agian jokaldi honetan ez luke merezi izango. Vale. Hemen horrela jokaldiak bestera batean ikusteko, eta gol jokaldietan eta saiatuko gara horrelako analiziak egiten. Baina gol bat da. Ongi, baina gaitasen logartu. A ver, apurtu behar dugu baloia. Oazen gorrika. Erdiraketa eta barruka. Bigarren, ongi ziren. Arsenal ere irazteko arazoak eman aldizkigun talde horietako bat da. Batez ere, esango nuke izango zirela galdu aldituzun partidu horiek Chelsea, Manchester, bai City eta bai United, eta bestea Arsenal. Beste taldeekin emaitza positiboagoak lortzeko aukera gehiago izan beharko genituzke. Printzipioz, gero etortzen zaizu West Ham edo Aston Villa eta sartzen dizkizu lau. Baina, esaten den moduan edo zen taldek egin aldizu sekulako gordiak eta terugarren. Jokaldi hau guazen aztertzera, pizkanaka. Telebista, hor baloiaren ikuspuntutik, hor daukagu Van de Sanden. Hemen mugimendua baloia jaso du.
Hemen heldu zaio baloia kasi honetan Lauliri. Ikusi dela hor hutsune bat defentsan. Ez dago jokoz kanpo ikusten duzuen moduan. Hor kontrola eta nola begiratzen dagoenea lagunik daukan horra errematea bilatzeko. Hor burua altxatu, erdiraketa egin. Stengel ez da heltzen. Hemen agertzen da Girman bakarrik. Baloia sare barrura bidali ahal izateko. Baina agian hemen atera genezake argazkitxo bat baloi ikutzen duen momentu horretan. Esaterako hemen. Eta nire kasuan Windows imprimir pantailarekin argazkitxoa. Oso jokaldi ona hirugarrena sartu ahal izateko. Pinpan, truku. Baina izan da erdiraketa altuera erdian. Eta ondo jodio baloiari zatetara joan delako. Joan altzitzain ere kanpora. Baina, ez dago txart. Ongi. Atzen aldira abantaiakin joan gara, 3 gol, ere kontuz. Inoiz ez dakizu, noiz gertatu daitekeen ez usteko hori. Lehenengo gola gainera, atezainak ate barruan. Bai, zentzua dauka. Izatez erramatea zutoinera joan da, gero atezainari ikutu eta barrura. Eta jokaldi hau ondo egin du eta baloia gutxi bat joan da kanpora. Hemen gola. Eta golako beko dira horrela sartu, arazorik gabe. Eta gehan beste momentu bat gauza zailagoak egiten saiatu eta vale. Esaten duen moduan, hemen kontuz. A ver. Hanse jonkaldia. Jokaldia ikustera gertuagotik. Hartu du baltze baloia. Joan da bera bakarrik. Hartu baloia zelai erdian. Joan alde batera, hor saiatu da
erdiraria Barroia lapurtzen, ez da heldu, sartu da barrura defentsak utzita gainera, abiadura hartu du abantaila Atezeinaren aurrean, Atezaina oso ongi irten da, baina baloi ateratzeko momentuan Atezaina ez da oso fin ibili, eta orduan bere aukera baliatu du gola sartu ahal izateko. Gol polita dela aitortu barra dago. Badirudi hor ez dela zer gertatu. Erdira, Stengel, kanpora, erdiraketa, inora ez. Oso erdiraketa kaskarra. Dowi Stengelek bukatu ordu jokaldia, eta zenolako geldiketa. A ver. Hor jaso du baloia. Jokoa mugitzen, hor jaso du baloia Stengelek. A ver. Atezainak ez du baloia geldituela. Bale, hor. Baloia utzunera bota du. Eta erdiraketa kaskarra izan da. Bale, hemen. Heldu zaio baloia hortik atzera. Eta ez du asko pentsatu erremate egiteko. Momentuan. Eta hau, ikusi nahi nuena. Atezainaren geldiketa paregabe. Hau uste dut ere argazkitza bat hartzeko geldiketa. Hau polite esan daitekela. Eta atxamarrekin bidali du baloia kanpora. Orduan ez negoen aukerekin nahi nuenarekin. Joan naiz apur bat oso atzera. Bale. Entratu gaitezen, Barkatu. Mukiak dira. Bale, agian lehendabiziko aldaketa izango da Holland. Vandenson erdiraketa.
Eta kornerra. Eta Mieden Mari txarteloria zergaitik. Vale, hor. Cool forrengatik. Laxtenius atera alzuen ideia modua, baina beno. Hazen nolako erdiraketa. A ver. Van de Sanden. Hau izan da, ez? Hemen dator Holland. Ez. Erdiraketa. Gainera baloiak Liverpoolekoak ez dikutu, bai. Dauni. Eta hemen ez da zer egon, ara? Hor. Hori penalti argia da, begiran utzi duen bere besoa. Bueno. Geldiketa ez da hainbesterako izan. Vale. Aldaketak. Holland. Nagano. Langui. Orengo zorrola ondo. Nos vais faltaren bat egiten badiatea jartzean, bagian hartu ezakeko bat. Edan segartu. Bale, aldaketak. Zelai erdian aldaketak. Gaina nire falta. Hemen, sarrera bikaina. Manumni sarrera paregabea hemen lapurtzen baloia. Gainera nahiko argia izan da hori, beste argazkitza bat. Ez da aldaketa.
Nani falta. Ez nago ados. Bale, lapurtu diot gainera oso ongi. Hazen olako geldiketa. Hazen olako geldiketa. Atezainarena. Hor, erdiraketa. Manum izan da, ez? Agian izan da gehiago luzitu nahi izan duela. Ez da pentsatu ere. Geldiketa polita izan da. Bale, horrelakoak egitea ere garrantzitsua da. Bale, aldaketa. Stengel, Danielsengatik eta Kearns. Hinsengatik. Ongi, ongi. Kanpoan izan da, ez da? A ver. Bale, hau da jokalaria. Betmit joan da hortik barrura sartzen saiatzen. A ver. Hor sartzen dio oina. Hor sartzen dio oina. Area kanpoan izan da. Venga ya. Lapurreta. Behin sufritzera. Bale, garaipena da. Penalti hori lapurreta utzi izan da. Penaltia izan.
Bueno, hirugarrena jartzen gara. Behintzat hori pentsatzen dut. Ez dakidana da, txapelketa honetan koparik egongo dena, Pentsatu nahiko nuke baiet. Bale, hau esan da hirugarrena. Hemen, jokaldi paregabea. Pena tesainak esorruntzea kanpora bidaltzea edo. Hemen geldiketa paregabea. Eta gero penaltia. Hau ez dela gainera penaltia izan. Kampo... Lapurreta, baina, bueno, irazi dugu. Chelsea. Irabazten baldin badugu, bigarrena jartzen gara. Sentitzen dut pernil jarder, joan behar naiz irabaztera. 11 gol. Kergol gutxi darama. Txekulako aurrela ere izan da, baina beno. Jogatzera goaz. Gaur niretza izango zara sentitzen dut. Reitenker, Edma Hayes. Meli Bright kapitaina. No, es que ez dago Magdalena Eriksson. Vale, gorria baldin bada, hasi gara oso txarto. Vale, pikutara.
Bai, oso argia gainera. Hirugarren minutuan ja jokaldi bat gutxiagorekin, oso ondo. Lan bikoitz egin beharko dugu. Gola ezta? Gola. Zebeta bat. Ez kontrarazio paregabea. Eta bota Umbro klasikoak, beltza eta dena. Ongi. A ver. Entzuten nago a por ellos Chelsea, benetan. Reitenek kale egin duena. Hori ez. Ez gure, atezain oso ondo ibili da. Libratu gara. Hardoren pasea, Onde esan den. Aukera horiek ezin dira utzegin batez ere Chelsea moduko talde baten kontra.
Pena, baina, bueno, mugimendua oso hona izan da. Gutxigatik kanpora. Ia pikuta. Vale. Lehenengo zati amakutxagoekin aurretik jartzea oso ondo da. Kati Stengel. Hala. Barrura. Hemen Lugarraiten egindako goldiko eta apagabea. Koinarekin. Eta hemen pena izan da. Ez dara barrura. Baina, no. Listo. Vale. Vale. A ver. Ziru atzean. Hala. Partidaz oltzako doa. Horrea. Gaina bi jokalari garrantzitsu. Beste batzuk izango dut aukera.
This is a message for Tailberry. That's Tailberry. Can you please make yourself known to the nearest steward? Thank you. Vale. Ay, qué pena. Ay, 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 Stengel. Ahí Stengel. Leopold Skirvirengadik. Stengel, oye, sartu ardira. Erdingera. Ahí Stengel. Vale, hoy oliva el duque, eso suena. Vale. Txarteloria, Egin behar zen falta zen hori. Enaiz damutzen. Bueno, berdinketa ez dago txarto. Gi gutxiagorekin aukerak izan ditugu gainera. Ahí Stengel aukerak izan dituzu, Gainera hiru argiak hauek barrura. Reading. Bueno, jogatu behar dira partiduak. A ver.
Nor jokatu dezake hor. Hala, honekin aurrera. Ah. Redinek uste du gainera zizigula. Edo berdin du zigula zeneko momentuan. Ez dut oso ondo gogoratzen, baina. Bi aldaketa behartuak. Gero, beste jokale batzuei aukera ez egon zaiten duten. Horrelako pasekin azten baldin bazara, ezak ezingo duen zurek. Egia da lehen dabiziko partidua dela eta agian behar duzule oraindik. Gola ezta. Gola baldin bada bintzat 0-0 bat. Hase paregabea. Ongi. Behintzat golarekin zure harremana hor jarraitzen du. Eta gainez ezin den fitxatu. Ai! Desan den. Nola falta.
Galera. Erdirak egin nahi nuen, baina beno. Stengel, bukatu behar da jokaldia eta zingako geldiko. Telebista. Jokaldiak amaitu behar dira. Argazki politiak ateratzeko aukera ez du galduk. Kanpora. Vale. Oloni. Vale, roba. Lehenengo gutxi egin duzu, baina gero ez da guztia nahiko. Ongi, oso ongi. Bueno, ongi ere ez. Jokaldirik onena zintzuk diren.
de cascarra. Bueno, gainera kapitaina da. Bueno. Stengel, horrelakoak ezin dituzu hitz egin. Hasi nolako gelditu da berriro. Es que geldiketa ona izan da. A ver. Gauzak horrela direnean horrela dira. Bueno, ez da txartu egon. A ver. Zer remate mote izan da hori dio. Tia. Doneska. Bueno, ez da jaurtutik. Pase bat izan da aurra erantza. Bueno, ez da irabazte. Oh, el chartel lo liaba. A ver. Vale. Vale. Eskerrak aldatu egin dugun. A ver.
A ver. Liberatu gara hor. Berdinketaren golarekin. Ez dakizue nola. Vale. Agian ez da goli politena izan, baina gol bat. Stengelen bigarrena. A ver. Hemen argazkitxoa. Eta hemen nola aurreratu den. Vale, mate seña que se sube nosotros ya ahora. Vale. Vale. Hirugarrena ja partidua irabazteko. Ez dago txart.
Vale, lehenengo partidua jatea goli jaso gabe utzi dugun, Bueno, eta Gampelek berdinketaren goletik salbatu gaitu. Ai, eta Naganok hirugarrena. Ya jugando en la arena. Eta lehenengo gole dute jarriko Santarrak. Ni eskuinekin jaurtiko nuke moduan. Eta Naganokena. Eta kontrola. Vale. Ongi. Manchester City. Arsenal zida hor postuak egotzen. Guazen jokatzera. Guazen. Welcome the two teams to Bueno.
Eta gola. Erdirak eta paregabe eta gola. Ongi. Vale. Nahi duten egin dute. Eta hortik gehiago ezin genuen egin. Eskampo edo igarrena. Eskampo edo Douiren bosgarrena. Vale.
Hor ez da ezer egon. Incredible. Dios mío. Talde hau gatu hartzen. No la penalti, no la penalti. Venga ya. La burreta. No la no la penalti. Va. Va. La burreta. ¡Eh! Hala. Tengelen bigarren maila. Ikutara. Hala.
Hala. Ah. Ese ya no es el... Venga ya. A ver. Ya tuvo ahora, Mendy. O Chloe Kelly. Va. Venga ya. Bueno. Pero tuvo algo. Ay. Brighton. Laugarren jarraitzen dugu. Brighton irazi beharko diogu. Ay. Euria. Welcome the two teams to the pitch. Vale. Tengo el gola.
Van de Sanden. Joder, Saní. ¡Ah! Caca. La burreta. Eso, horrela ezin gara ibili. Eta horrelako paseak ere ez. Iraketa. Ze pena. Ez digute penalti bat berere pitatu liga honetan. Tongo. Tongoa beti.
Kakazarra. Will Alex O'Neill please meet your wife at the ticket office? Thank you. Aukera garbiak ez ditugu aprobetxatzen, eta gero gertatzen da gertatzen dena. Partidoak galdu egiten direla. Vale, cagada. Criston cagada. Bah. Horrela ezin du jarraitu. Spurs en kontra. Vamos a Nisban de Sandman. Zati dago ezten galor. Ez dakit. Txaron. Oso gertatu da. Ah, vale, geldiketa izan da. Jornaz gaitu.
Vale. Ez dugu errematerik egin, lehen da iziko 10 minutuetan. Vale, eskerrak. Dobu sartu duen gola. Minutu bat. Vale. Juan desan den aukera hori izan da oso garbia. Arsenalak hasi du, Manchester berdin du. Bueno. Hobe dugu gure lanak egin. Man.
ver, a ver, a ver. Ascenso de la Chaptel, eso no me dice. Paje. Mierda. Vale. Jokaldia ikusi dugu gero patxada askoz baina. Toma. Baina. Hemen baloiarekin. Hemen pase sartzeko momentu horretan. Hor. Pase bikaina. Baloiari begira. Baloia horra. Vale, buruarekin kontrola. Eta aldaketa. Supporters at full time, can you please remain where you are, and your coach will meet you outside the stand. Thank you. Horra. Vale. Simon.
Jarraitu dezagun. Ah, we are Liverpool. De ser Nutena. Vale. Eta bat. Garaipena. Ongi. Berdin zaigu. Ese Barcelonalek Manchester United hasi da azkenean, Gasoen Leicester. Bueno, Aston Villa 5 puntutara daukagu, Manchester Arsenal. Chelsea Aston Villa. Polita jarri daiteke hau. Guazen. Aurrera. Esango nuke hori ez el Stengel. El Stigel. Cartela. Willan. Vale, utxe egite horiek ezin ditugu egin.
Ongi atezen, ongi. Kornerrak benetan. ¿Dónde dice este? ¿Dónde podría jugarse? Gure zoritzarrerako. Sarah Bryan. Zer gelditua, atezen garena. Hace falta da hori. Lapurreta. Ongi. Amabia. Himmert. Hicks. Ez dut asmatu izan gaitu. Nur hartzen da. Ezkerreko hegalduna. Hines. Taylor Hines. Vale, gol psikologikoa deritzena. Azkenengo minutu horret. Guretzat dona da. A ver. Zer datu hor? Bale, ekidugu galera. Indugu erdiraketa bat. Gure jokaldeari ez da heldu. Bote erraro bat egin du. Defentsari eman dio.
Barregarri eta arraro izan da. Penalti bat. Agola. Penaltiz bada ere. Eta penaltiz esan txartel gorria. Oso ondo. Dirudi laugarrena. Well, the owner of the silver hatchback with the license plate GR55JKK. Hala, bazen. Contact your nearest security guard. Thank you. Bueno, txartel ez da joan. Eskerrak ez dugun pase hori egin, bestela jokoz kanpo. Eta horrelak hori ere ez dugun. Daniels. Eso está al lado. Ongi, ongi.
Ez da txarto joan jokaldia. Vale. Arsenalek irazi du. Guk ere irazi du kaka. Aston Villa 6 puntutara. Arsenal puntu bat goitik. Chelsea Manchester itxaron ez. Bai, Chelsea Manchester United eta no que falta. A ver. Aston Villaren kontra Chelsea Manchester United. Reading Brighton. Vale. Aston Villaren kontra. Joango gara jogatzera. Igual azkenengo partida moduan. We welcome the two teams to the pitch. Alisa Lehmann jorazten du beste taldea.
Nola izango da hori falta, ba. Hasei dut ikutu. Lesionatu da. Sentitzen du. Ez dut usten falta izan den txartela izateko. Basilis Mendilibarren taldeek ez zuten izan baloia kanpora botatzen, ez baloia beste taldeari bidaltzen. A ver. Zea raio gertatu da hor. Vale. Jordan Knox. Zinolako geldiketan. Hau aukerarik ez dugu izan. Hola. Kontreras paregabea. Campo. Bueno. Bueno, ahora te enseño a hacer gauzak diren moduan. Vale. Pentsa dut momentu baten falta egin genuela hor. Iraltzen da Manchester United, oso txarto.
Zemelako geldik eta. Nariz aleman. Vale, azkenengoa. Un Corsi. Eskozerra. Vale. Vale, gol izan da. Nada, jokaldiak horrela ugatu. Aukera dagoenean bi baten kontra. Celebrating his birthday today from Dad and Macy. Zemelako geldik eta. Bueno, hemen saiatu dira gauzatxoak egiten. Ai.
Bueno, geldik eta polit. Partidua bukatzeko. Beste garaipen bat. Ega, Chelsea kontra berdin katartu gula. Vale. Chelsea eta Manchesterrak berdinketa. Urrengoa partidua Manchester Uniteden kontra. Hirugarren gaude. 23 punturekin, Chelsea puntua atera eta Manchester United 40rekin. Beraz, lagunok uste dut hemen utziko dugula. Espero dut gustoko esan zaizuela eta hurrengoan gehiago. Agur. Pero el resto tampoco lo es para tanto.